Primeran, B2. 24:3. Jendetza ikaragarria futbolean, bat. Albistea da, San Mamesen atzo gertatu zena, ez markagailuagatik, Jasone, Bueno, baina bai, San Mamesek zuan zinen, ez da? bai. Ba, konta iguzu zure kronika. Nik uste dut atzo beste behin atletikek erakutsi ebala futbola baino zerbait gehiago dala, futbola baino aratago doala, zaletuen aldetik erantzuna ikusgarria izan zen. Nik uste dut erantzun horrek antolakuntza pixka bat harrapatu zuela horla papatean eta zer egin jakimarik, ze sarrera, San Mamesen sarrera kaotikoa izan zen, kaotikoa, bueno, mundu guztia oso azarre zegoen, baina bueno, gero zelaian ikusitakoa ikusgarria, neskak oso ondo jokatu eben, nire ustez. Ez, eta Arritxu Iribarrek ere lehena lakontatu du, ez ziela markagailuak lagundu, baina... Ez. Eta nik uste dut talde biak unkituta eguezela San Mameseko giroa gaitik, gero entzuleok, ikusleok gehiago animatu gendun, ze atletiken partido, San Mames barria egin da benetik, milioi derzan dut, batzutan atletiken partidoak ikustera joatea San Mamesera dela, zinera joatea, modu, inork ez dago ezer egiten. Osea, baian daude alde baten dauezenak arek, baina beste danak, zine baten modu, niri ez jate futbola horrela gustatzen, niri gustatzen jate altxatu, garrazi egin, eta atzo horrelako giroa eguen zelai osoan. Eta ikusgarria oso unkigarria izan zen, hori San Mames gatik. Pentsatzen dut, Jasone, gradan, hanbertan, zegoen jendearen arteko komentario nahiko orokortua izango zela, edo gutxinez eztabaida zergatik zen atzokoa salbuespena, ez? Bueno, salbuespena da gube horrelakoa garelako, esan nahi dut, emakumeen futbolak ez dauka, gizonezkoen futbolak daukan, ez da horren beste erakartzen, eta orain dela urte batzuk, atletikeko neskek uste liga edo kopa irabazi ebela, eta horbe egon zan, San Mamesen jokatu eben, eta sekulako erantzuna egon zan publikoaren aldetik, baina hortxe amaitu zan. Ze gero ez dauka horren besteko jarraipenik, alde batetik salek ez dutelako hainbeste jarraitzen, baina gero atletik berak ere taldeak ez dotzelako horren besteko garrantzirik emoten. Aurrekontuetan hori ikusten da. Batak beste elikatzen du etengabe, ezta proiekzioa ere norberak bere talderi ematen du garrantzien araberakoa da. Atzorako eskatu eben jendea mesedez etortzeko eta mundu guztia etorri zan. Eta orduan, badirela komentario gaiztoak ere, Jasone, atzoko San Mamesko betekadaren inguruan esanez, eta zenbat ordaindu zuten? Sarrera, partida hori ikusteko? Bueno, sarreraren prezioa 5 eurokoa zan, nik ez dut uste inork ordaindu ebanik, ze takilak atzo zabaltzera zijoazen, baina zabaldu orduko jadanak agortute esan, sozio bakoitzari karnet batekin gonbidapen 2 emoten otzi esan, eta gero padakit ikastoletara eta hezkuntza zentroetara gonbidapenak bialdu ebezela. Eta, klaro, komentarioak datoz esan ez bezala zer nire. Bai, baina esan ez bezala. Bai, baina esan ez bezala, ni beste komentario, ni beste galdera badaukat, zenbat irabazten dute atletikeko jokalari mutilek eta zenbat irabazten dute atletikeko jokalari neskek, hor proportzioa dago, sortzen duzunaren arabera kobratzen du jokalariak une honetan, eta hori darabiltzen den argumentua, eta sortzen denaren arabera kobratzen da sarrera. Argumentu bezala, hitzartu dut inork eman gabe, beraz. Hitzartu ez dakezu nahi duzunean, Nerea. Baina, nahiz eta atzo ateak ireki, sartu behar gendun bakoitzak bere sarrerarekin, edo karnetarekin, edo dana dalakoa. Baina, atzo eguazten bat arratsaldeko 7 eta, ez eban oso eguraldi txarra egiten arratsaldeko 7 gero hortik aurrera bai, 58.000 lagun eguesan.